Bueno, pues eskermile tortzeagatik, eskermile Akelarre kulturgunea aukera emateagatik eta bere espazio uzteagatik. Gaurkoan, Baztan Bidasoako Oianezeak dokumentalak ikusiko duzue, konfinamendu garaian, etxean preso hartu gintuztenez, hortxe denbora honitz izan genuen. Hasi nintzen repasatzen banuen artxiboa, azken 10 urtetan grabatu nituen irudiekin taola, eta hartu nintzen, pues igual gidoitxo bat eginta eta forma pixkot emanta, atratzen altzela alako dokumental txiki bat, ez? Eta, bueno, poliki hasi nintzen, eta hori izango da, orain ikusiko duzuna, 22 minuto irautentu, eta ikusiko dugu, eta ondotik ja, galdetu beldurri gabe, eta ni saiatuko naiz dena azaltzen. Baztan Bidasoako Oianezeak. Natura oso ongi kalibratua dagoen sistema bat da. Oreka hori puskatzen dugunean aldiz, ondorioak oso larriak izan daitezke. Momentuz, gure protagonistek beste urte bat gainditu dute, baina etorkizunean nola biziraungo duten ez dago garbi. Naturarentzat, garai beltzak diren honetan, amalurra babesteko konpromezua hartu beharra dugu. Egun ditugun natur eremua mantentzea ezinbestekoa da gure planetaren biziraupenerako. Bueno, hoxe, hau izan da dokumentala, aipatu bezala pandemia aurretik grabatutako irudiak dire gehienak, nahiz eta gero gan izan ez txertatzen irudi batzuk, berriki grabatutakoak, eta eguneratu dut pitxet dokumentala. Baina, hoxe, pandemiak zorraitu nautzi bat zidan niri izan zen dokumental hau egiteko hastia edo aukera edo, bai. Bertan agertu diren animali guziek erramarra da aske bizi dela naturan. Ez daude denak gure eskualdean grabatuak, baimen arazoak tarteko. Orduan, adibidez, ugatza edo arrano beltza eta zenbait espezie babes berezia dutenak, bertze leku batzutan grabatu izan ditut, baimenen aferagatik. Eta ez dakit, ikusten duzu, maten du hemen oianera gaten zarela eta ez dagoela animalirik, baina, baldin badakizu ze horrutan gan eta bilatzen, badago desente. Eta ez dakit, galderarik baduzen edo ni aski gustora saiatuko naiz erantzuten. Badutolea kuriosia baduen, ez Oierran zorionak, Esker mila. Kristoen lana, irutu zait, hola, bildu duzu baina bukaeran emozionatu ez da guzi, zenbait irudiekin hemengo borrokak ikusi ere, eta... Mezu hori justo erantzi diot, nahiko berrikiz, uste nuen, falta zitzaiola, ez? Mezu hori bizi ditugun garai, naturarekiko garai beltza hauetan, uste dut, badela garaia, jendea mobilizatzen hastea, eta hemen berriki izan ditugu bi adibide, arroztegia dela edo ordiz dela,
arro egoteko moduko mobilizazioak izan ziren, baina, bueno, uste dut hori zabaldu beharra dela mundu guztira. Eta, agian tonteri bada, baina, kuriosidade sortu zait, agertzen delaik Marta, eta hitzen delaik. Bai. Patzen duzu nolaiteko reklamoa, ez dakit, behin aitunen mantekilla, edo... Bai, Marta honi bereziki ez dia gustatzen zaio. Bai. Marta hau dago ere bai toki baimendu batean grabatua, eta toki hori kudeatzen duen pertsonak reklamo bezala ez dia patzen zion. Berak hartzen zuen bezala goxoki moduan. Naiz eta normalki reklamoa erabiltzen da beti ura. Egia da hemen ura ez dutela falta, baina urte guztiz egotea putzu bat ur garbiakin eskertzen dute, eta azkenean animaliek hartzen dute joera bertara tortzeko egunero. Hortaz hartuko zineten gehienetan ura etzegoela sobera urrun edo ez, eta reklamo handiena behar bada hori da, ura, bai. Naiz reklamo bat jarri inaki, pentsatzen dut animalien basatiak izan da, zu ikustia ez dutela gogoko izango, nola lortzen duzu ez doatzia zu hortza duela, nola egiten duzute? Badire bi teknika, ez? Bat, kaza fotografika ditzen da gazteleraz, hoxe da animalien aztarnak segituz eta beraien atzetik harpatzen dituzun, baina niri behinpin ez ezkit emaitza honik ematen, batez ere gaztunak nahiko atento egoten dire usaimen eta entzumenakin eta guneko patosoa garamendian, orduan hurbildu orduko beraiek desagertzen dira. Eta gero, bertze teknika eta gehien gustatzen zaitena, eta nik errango nuke horko eguneko eguna hola dago grabatua, da altxatzeana. Ja, balimak izkizu ohiturak zorrutan agertzen dira animalioiek, pues ordu terdi lehenago toki hortaragan, ongi altxatu, eta esperoan egon. Haunitzetan ez dira agertzen, eta etxera gaten zara esku hutsik, baina, bueno, agertzen direnean ez dakite hor zaudenik, eta normaltasunez jokatzen dute, eta hori da polita, ez? Zaude 5 metrotara animali basati baten gandik, eta bera ez da pixpatzen, hor zaudela, eta egiarran da plazer bat. Eta usaintzeko, ez dute, usaintzen, zerbait ematen duzu? Ez. Horra diez, ugaztun handiekin eta oreinekin eta usaimena bai behar da kontutan hartu, eta horri igual, haizeak nondi jotzen duen behar zara kontranpatu, olako gauzak bai hartzen dire kontutan. Baina, eske oreinen kasua diez, arrastaila da. Bira bat irela, eta urrunetik eta igual kusten dire, baina hola hurbiltzea eta nahiko arrasizutiek dire, eta batez ere usaimena dute arras garatu bai. Bai. Etxo honitzaliz pastu zait, ez dakite hor nagolaz, ez naute ikusten, baina jatxak usaintzen naute, eta bai, ez daude hola, bai. Normalki segitzen dute hor bazkatzen eta hola, eta baina betire ja pixke ja alertago bezala. Bai. Eta zenba denbora ematen zera txaiten edo? Pues depende ze espezie. Baimendutako gordeleku horietara gaten banaiz, demagun ugatza edo arrano beltza, sartzen zara argitu baino lehen, gordelekuan, eta atratzen zara argituta gero, osea, ilunduta gero. Hola aseguratzen zara, bitxoak ez datzula ikusten, eta ez dio gizakiari beldurrik edo ohiturarik hartzen, bai. Orduan, ertan da egun guzia. Bai, hortaz hobe neguan gan, argi ordu gutiago direlakoz eta erresago eramaten da, bai. Eta gero, txoritxokin eta hola, bueno, horiek, bai, denbora gutiago. Bai. Baina, egun guztian izango dire ordu batzuk, badakizula seguro ez direla. Bai, de hecho, igual agertzen dira bakarrik egun guztian 10 minuto.
goizeko 8:00, eta gero ez dira agertzen, baina, bueno, arauak hola dire, hor badago natura argazkilarien kode etiko bat, eta saiatzen gara arrajataola eramaten, eta, bueno, da jokoaren parte, bai. Bai, igual arrano beltza ez dago gure kamarana aintzinean, baina bai dago bueltaka hor, edo gibelian, edo ondoko zuaitz batean pausetue, eta guk ez dugu ikusten, baina berak gordelekoa bai, eta ikusten badu bat batean persona bat hortik atratzen edo, ez da komeni, bai. Kode etikoa aipatu duzu, joan den asteburuan Marikekin nengoen leku batean da ikusi genuen igel bat, eta oso gertu zegoen, etzen mugitzen, eta oso tentatuta egon ginen, atzetik harritxo bat botatzeko harrapatzen genuen saltoka eta argazki. Eta azkenean, pentsatuta gero erabaki genuen ez egitea. Arrasongi, bai. Galetu nahi dizun, zer izan zen, guri atea zitzen. Kode etikoak diona da, ezin duzu inola ere animaliarengan eragin. Baina, adibidez, reklamoana, dire baimendutako tokiak. Bai, nik ez dut reklamorik inoiz nire kabuz jartzen, ez. Txoritxo bati edola, horgine bai oso... Bai, normalki dira baimendutako gordelekuak, zuk ordaintzen duzu tasa batzuk, Nafarroak baitu batzuk, Gipuzkoak baitu bertze batzuk, Lleida bertze batzuk, bueno, eta denak daude baimenduak eta normalki bertako medioambienteko ikuskariak edo onartzen ditu eta arautzen ditu, bai. Hobeto da, ezernez egitea eta... Bai. Kode etikoak hori dio, bai. Ezin duzu eragin animaliaren eguneroko jarduera normaletan, bai. Eta beno, entzatu duzu pixka baimenen kontua, oso arazoa zein da, azuten eta gola permitu grabatzen animalia, edo... Bai, bueno, badire animali batzuk, pues igual eskas dire, baute alako izendapen bat arriskuan daudela, orduan, horietara ezin zara hurbildu, ez kamararik gabere ez. Baina igual ugatza demagun. Gure eskualdean dago bikote bat, 3 gehienez. Hemen ezin duzu jauz egin, baina Lleidako Pirineotan igual bada sobrepoblazioa. Eta han bai, batean baimentzen dute halako gordeleku bat instalatzea, eta igual karroñada bat egiten dute, eta horra jausten dira, argazkilariak gaten gara harat. Ez eta hemen dago animali berdina, baina hemen dago babestua, eta han onartzen dute argazkiak ateratzea. Beti ere, ilunpetan sartuz gordelekura eta ilunduta atrata. Ugatzaren kasua diez, ez dakit habitat desagertzarekin eta pozoinarengatik eta larri egon zen Pirineotan, baina, orain ja badago desente eta de hecho ja Pirineotatik dire bertze tokitara zabaltzen, bertze mendikatetara, Iberiar Penintsulako mendikatetara ja zabaldu dira edo hartu dituzte eta sartu dituzte han, eta evoluzio ona da izaten. Polita iruditu zein didot. Bai. Zuk egiten duzu bideo edo bakarrik argazkiak? Gehien bat argazkian, bideoak. Ere bai. Gaur egungo argazki kamarek zortea dugu, egiten duelutela argazkia eta botoi bat mugituta hasten zera bideo egiten, orduan da bantaila. Eta ni, xaloan, kamera bezala egon izenez urte pila bat, ja por defektu ateratzen zait beti bideoa egitea. Baina kamerarekin grabatutako bideoak dira, ez da kamera bat. Ez argazki kamerarekin grabatutakoak, bai. Beti aseguratzen dut argazkia, ni uste dut naizela argazkilariago bideografo baino, eta ja argazkia uste dutenean ja lortu dudala, hasten ez ja bideoa egiten, bai. Zer gelitu zaizuela pendiente, hola penakin, zu lortu edo? Hombre, niri gustatzen zait pila bat negua eta elurrak edo elurteak ematen duten
punto salvaje edo misteriotsuo eta hola, eta hemen ez du halako elurra honitzik egiten eta hola, orden beti goten ez esperoan, noiz egiten den, pronostikoa behiretzen eta uzten dugu dena eta gaten gara, berbada botatzen dut faltan, elur geixago, talare baditut, animaliak elurretan eta hola, baina, eta ez, ongion gozen espezie gehiago izatea lehenago hemen zaudenak, berriz hemen egotea, baina, bueno. Horra zaldu den katxagorria, esaten zen berdina zela, ez naiz gai izango da. Egiten duzu berdina, berdin beste animalia batzuekin gustatzen zaizu jarraipena egitea. Gatxagorrioi gauza da hartu zuela ohitura ura zegoen toki hortara egunero etortzeko eta nik uste 2 urtez bere izan zen etortzen ziren gehiago Gatxagorri, baina kolorengatik eta hemen sudurran bazuen mantxa batengatik uste dut bera berdina zela 2-3 urtez etortzen zena eta ez dut lortu bertze animaliekin hoi egitea. Argazkian dagoena bera da. Bai badut, adibidez, hartz bat 2014an ikusi nuela lehendabiziko aldiz, 2018an berriz atera nion, 21ean ere bai, eta hurrengo astean manoa berriz Finlandiara bere bila, espero dut berarekin topo egitea, eta horrei ere egin diot alako... Hartzainak bakizki bere ardiak zintzu diren, ez? Baina gero etxeara ekartzen ditut milaka argazki eta banago urte guzti argazkiak begira, orduan, ezagutzen dut aski ongi, justo gainera hartzori, badu halako ezaugarri beretsi batzuk eta erresa da ezberdintzen, bai. Zenba denbora, behar duzu, Finlandian? Untakoan guti. 3 egun egongo naiz argazkitarako. Azkenean bidaiarekin eta gango zizkit 6 egun, baina izan da nahiko relampago. Eta nondik Finlandian zehar, nahiko lauko izuzena da herrialdea, Rusiarekin mugan erdialdetik pixko bat iparralderago Kumo eremuan, eta bertze alditan arazgan izan naiz, eta han berdin badaude gordeleku batzuk, ordaintzen dituzu tasak, ordaintzen dituzu, araz garesti atratzen da, gordeleku egitera gatea, baina, sarnakon gusto, pues... Garai honetan zerbaitengatik propiozaz edo tokatu dela? Ez, udazken koloreak direlako ikeragarriek, han ja negua dago ateioka, elurra ez dago urrun, eta orduan animaliakia daude alduten eta janari gehien bilatzen, eta hortaz dago kriston hartzen mugimendua, eta hortaz. Hartzak eta gero hartzak ere daude hilea aldatu dute udan, eta ja daude negurako hile lodiarekin, eta beraiek ere daude ongi janak, potente, fotogenikoki, Normalean bakarrik joaten zara? Da duzu lagun? Ez. Edo beste argazkilari bat, edo elkarrik? Badut, argazkilari lagun bat, normalki elkarrekin ibiltzen gara gehien bat. Baina emaitza hoberenak beti dira bakarrik zoazenean. Azkenan 2 persona, soinu doblea, usainak ere doblea da, azkenean dena bikoizten da, eta aukerak murriztu ez. Baina, gehienetan lagun horrekin gaten naiz, eta Aspektu tekniko egin gaudenez, ze kamara eta ze objektibo eta erabiltzen bat? Hemen irudiak badire igual 10 urtez ateratakoak. Orduan, kamara bat baino gehiago aipatzen aldatzut, ze kamara dudan orain. Badut Canon 5D Mark IVa eta
azken aldian hain modan dauden mirrorlessak, Canon R6 bat, eta objektiboa erabiltzen dudana da teleobjektibo luze bat, 5 milimetrotakoa, F-lau, oso argitsua. Batez ere, ugaztunak argiastean atratzen dituzulako argazkiak edo iluntzean. Orduan beti gabiltza argi eskasiarekin. Eta, bueno, nahi baduzu zerbait ere txukuna lortu, behar duzu halako ekipo profesionalak. Bai. Eta gero paisajetako gran angular bat edo... Bai, bere egunean egin nuen inbertsioa, batez ere hor garestia da objektiboetan dirua gastatzea. Eta bere egunean egin nuen inbertsioa, orain urte luzez, hoxe, objektiboekin egon behar. Bai. Baduzu amutxetako bidai bat edo leku bat argazkiak ateratzeko? Bai, pila bat. Osa ez da bat. Bueno, iparraldea, orokorrean, bai. Europa iparraldea. Europa, Rusia, Ipar Amerika, bai. Lurra. Hotza, bai. Igual da, nagolako zaspertua Afrikako eta horren bertze dokumental ikustea eta ez daki zer, eta hor iparraldean daude animali ikeragarri interesanteak, politak, eta toki basati pila. Afrika adidez, iritsezkit egun hauetan irudi batzuk, la gran migrazion, eta bazeuden kotxe safari gehiago oinu baino, ez? Eta da, eske da lotxagarria ze puntutaraino, horrela jakin dute ekonomikoki etekin ateratzen, baina ja uste dut marra gorria gainditu dutela, lotxagarria. Eta iparraldea aldiz dago nahiko, mantentzen da bere horretan, bai. Etxe horrena hotxa ere agaso, Bai. Ez da... Bueno, kazetaria da, orduan, dena etxean gelditzen da. Eta, kuriosoa da, badut Oianezen bersio bat aragoieraz egina, aurkeztu nolako espiello da bada, lako festival de cortometrajes en aragonés. Nik baitut lagunak Zaragozan eta nahiko kontzientzatu daude aragonesarekin, eta orduan itzulpena egin zuten, eta gainera laguna musikoa denez egin zion banda sonora guztia dokumentalari. Eta irabazi nuen saria gainera, hori izan zen kuriosoa. Zer gara bat, zuru gehiago argazkiak egiten edo montajeak egiten gero? Galderoak ez didate inoiz egin. Gero, montajeak egiten. Ze argazkiak igual egiten duzu sesio bat, egun bat, egoten zara, eta ekartzen duzu sortea izanez gero material pila etxera. Orduan gero hor argazki guztiak nik beti rauean ateratzen ditut, orduan errebelazio digitala egin behar zaio, eta bai. Eta disfrutatu gehiago, egun hortan argazkian zaizaudenean, edo gero ja argazkian Biek, hombre, egun hortan baduzu ez, incertidumbre etorriko da ez etorriko, normaki banoa lagun honekin, gaude gure gustoko gauzetaz argazkira ditzaz solasean, da pixket abentura moduko bat ez, gaten zara mendira, naturarekin kontaktua, eta gero etxean ere, harpatzen badut, orain zail dut, bi seme-alabekin, baina harpatzen badut ratotxo bat ere, erlajatzeko eta balio izaten dit, eta biei atratzen dietola zukua. Zaleire? Bideo adibidez, ikaragarri gustatu zait. Nola bideratuko duzu? Hau kalera ateratzeko, eske. Baduzu pentsatu nola bait? Sartzen duzu mugitzeko toki eta hola, nago zaila asuntua. Hemen eskualdean mugitu izan dut,
Bertizen eta ez dakit. Bertizen ingurugiroaren egunean kontraktatu zidaten, botatzeko. Txokoton bota izan dut, Pirrinen, gaur hemen, Etxalarko kulturetxean, Urdazubikoan ere bai, uste dut nola, inguruko herri batzuetan bai bota izan dudala, Aragonen Bizpahiru tokitan, hori izan da kuriosoa, hango aragoierako bertsioarekin. Baina, ez dut astirik ere ez inbertitzeko, hau, azkenean, bai, egin nuen dosier bat, bialin nuen kulturetxetara tala, baina, ez du erantzun soberik jaso, orduen zaila ikusten dut bai. Horai egingo duten euskal streaming primera nortan. Ja, behar bada igual hor badu tokia, bai. Aipatu duzataten ere ikastetxetan igual, baino ez dakit, ez nahi saiatu. Osea, hor dut pendiente, igual balio mazuk Leonor errango duzu, igual... Bai. Gainera ikusten da garbi urtaroen, zikloa eta... Bai. Ez da oso bera luzea, hemen ikastetxetan. 20-22 minuto nik uste aurrek aguantatzen dute errez, eta... Euskeraz ere ez dago gauzauni, orduan... Bai. Entenean, lagur metraiak eta ere baina ematen dute. Ba, ez dakit. Egiaran eske ez naiz... Bai. Olakotan, behar duzu kontratatu distribuidora bat, berak eramaten du uneko portzentaje bat, berak mugitzen du, baina, ja sartzen zara mundu hortan, ez dakit sobera gustatzen zaidan, eta... Esker mila. Bako bai eba dauzkazu edo? Bai? Eta non handira ikusi? Ba... Ez ditut zintzilikatuak inon, ze... Baitut bertze bi, eta biak dira Finlandiako dokumentalak, eta azkena, oraindik gabiltza mugitzen, ze hori egin nuen bertze bi lagunekin, ganintzen bertze bi lagunekin, eta hori mugitu izan dugu herri gehiagotan, Nafarroa eta Gipuzkoan, ibili izan gara, eta momentuz ikustekotan, holako bideo manaldietan, eta gerora superatzen dut nonbait ezintzik ilikatuko ditugula ja denen eskura egoteko, baina momentuz horrela, bai. Hoi da, bai. Bai. Bifilm festivalan ere lortu zinen zerbait, ez? Bai, 2018ko Finlandiako bidaiaren making of bat bezalako dokumental bat egin nuen, eta aurkeztu nuen, eta horrek ere lehendabiziko saria lortu zuen. Eta izan zuen gainera nahiko bonbo prentxan eta irratietan, eta gauza da justo, pumba, izan nuen, sortu zen nire alaba, eta nahiz eta deitu ziaten toki batetik baino gehiago bideomanaldiak eta ez nintzen gantze, ez zen momentua, eta gero ja pasatu zen trena, eta hori esperientzia hori polita izan zen. Ez baduze bertzerik, esker mil handit tortzeagatik, eta urrengo batean elkar ikusten dugun, eta biztertean segi bizkor. Ale.